Listo? Prest. Prest, mantala jantzita. Momentu batean osagaiak esango eskizuet, eta gure lehendabiziko platerarekin, hasteko momentua. Hemen ontarraiskak, kuiatxoa, alberginia, piper berdia eta piper gorria. Hemen kuiakin egindako saltza, ontxoak, lekak, azenarioa, eta listu. Vale. Osagai beharrezkoak. Hasteko lekak. Bai. Txikitxu, puntu Oida. moztu. Bai. Azen horien negozio bitarten Bai, zuritu. azalakendu. Hori da. Hemen pare bat gauza egingo ditugu uretan galdarraztatu, ezta? Hori da. Ondo. Eta gero hemen ure jarriko du, ure Izotzarekin? Eta pasatuko ditu bertara kolorea mantentzeko. Kolorea mantentzeko. Hori da. Ondo. Badakizue iruzo jatetxea duela beak leitzan, baina jatetxetikan aparte egiten dituzuzuk beste gauza batzuk, ezta? Osa, gauza batzuk. Irakasle moduan egiten duzu lana, hori da, ondo esan da. Bai, bueno, Bai. Ez asko, haitu izan duna ez kursillo batzuk ematen. Bai, eta guen dela 2 aste, hendu nintzen Araitz Beteluko aurrekin, gazteekin, Bai, bertan, aste kulturala zen eta zen tailer bat sukaldaritzakoa, bai, eta hori haitu ginen bereiekin. ginen taloa pizza base bat, Bai, eta gero roskia bat ginen nintzen. Eta hor txaitu ginen denak, irintarten. ondo. Bai. Eta ikasle hauek zer dira? Ikastolatikan, hori eskolatikan jundakoak, o beak nahi dutelako apuntatzen dira? Ez hori apuntatu ziren kulturrazten, Bai, aterazen hori, tailer bat, eta nahi zunak apuntatu ziteken. Eta orduan ze ondain? apuntatu ziren gaztek, 15-16 urteko. Ze dabe, Bai. bizila, Bai. ezta? Hasieran ladenak lotxatuta, ni bezala gaur. Bai, Gaur ez aurreneko une. aurreneko gunean, gaur ez. Bueno, gaur bizkat. Eta, gero jarri nituen denak lanen, eta ja Ondo. hasi ziren. Zondo, momentu bat. Nola nahi dituzu, zati txikitan, nola? Xerratan, Xerratan. Osa, borobilian, honela? bai. Bai. Horrela. Ze esperientzi polita, irakasle bezala, ezta? Bueno, bai. Azkenan beraiekin, jolas bat bezala, ez? Eta gero eman guen dela 10 urte dola. Bai, Ja, heldugoakin, eta hor ja ongi pasatzen ginen bai. bai. Zeitzen ginen zen platerak eta gero zaparik egin ginen elkarrekin. Baita, egindakoa afaldu gero. Eta hau zien, guen dela 2 astekoak beraien seme-alabak. Osake, familikoak. Minikoak. Hori gehien bat azteko gunetan, ezta? Bai. Hori lasaio dalako. Neguan ja lasai. Bai. Claro, mendialdera ja neguan, ez da, horremeste jende joaten. Eta neguan jalea eta neguan lasai. Bai, gure moduan. Neguan lasai, asteburua onak eginezko Hori da, eguraldi asteburun aldetikan. bai. Ondo. Bale, listo. Hau irekiten nahi da, uretan bakarrikan, ura eta gaz Ura eta fixatekin. gatza, bai. Ura eta gatza. Olio txantxo bat. Bai. Pixkate gehien bat irakin bola eman, gero prantxan azkarro egiteko. Hoi da, ezta? gero azkeneko tokea Bai, zen hori hemen. bai. Eta guen igual hasiko ga puskatzen. Bai. Prest utziko ditugu danak, eta gero dana batea eramango ditugu kanpoko Parrillara. plantxeran, parrillara, bai. Parrilla ez dakau, baina, bueno, plantxa. Bai. Baina gutxi ez aukera ematen du ertentzeko, sartzeko, eta bai, aldatu. Ni hemendik atera behar dut euskera batu ikasi, eta honen nola izan zen euskaraz? Honek izena du kuiatxoa, Bilatxoa. bai. Eta honek, Amabergina. antzeko parezido. Antzeko parezido nola Hori da, zen? alberginia. Albergina. Honekin zer, azalaken du nola nahi duzu, o... Ez, osorik. Osorik. Erriti moztu, Bai,
eta takoatan. Hola? Bai, eta hori bipusketan ni. Ez, hemen erditik eta hoi da. Eta laukitxo batzuk atea honela? Hoi da, Ah, hori bale, oso ondo. Hasi gea elkar ulertzen. bai. Euskara batu honekin ez gara ongi zuen. Batua, nik ez pentsa batu egiten duten ikanean. Enun sekula ditu, Nola zen, Albirgina? Nire, hone, etorri arte. Albirgina, Alberginia. Alberginia. Hemen ikasitako hitza da, hori da. Zuk aste honetan ikasi dizun bezala ziapea, oan alberginia, eta hola, nire hola Ikasi hasi naiz edo. ikasten, Ikasio buruan sartu hoixen. Bai, nik uste dut horrela nahiko, gero Bai, zu bai, pentsatu bai. razio bat egin behar deula. Hemen pasatu naiz, Hori bai. da. Hor, pasatu intzea bilat. Gero Bai. aukeratuko ditugu bat o beste. Piperra, Hori da. Zu kontrolatu, zenba denbora nahi diozun eman lekai. bai. Hor, ontsuak ikusten ditut. Ontsuak aukeratu dituzu. Txapelak, Txapela kontu bakarrik. txapelak, bai. Hori da. Ontsu zinguratuta do eta berak nola ez, aukeratu ditu txapela. Ezta. Habek baitare laukitan horrela ebakita ondo. Bai, Bai, hola xen. Bale, eta nik uste nahikoa, ez? Nahiko. Razio bat iteko, Uretara aterako ditut, ezta? Habek zer ditzen ondo. Entzun ditugu, da? zotza, eta daukagu. Zotza, ikarenkoek zoz gailutikan. Zuzeten? Zoz gailutikan. Badago, Danitik hau, zukalde txikila, baina danitik. Zukalde txikila handiak inututa gaudelako. hoi da, holako kaxoak eta, Bale, otarrazkai kenduko izkiot burua, bale? Listo, dela nahiko. Ai, listo. Zure zukaldiak zer dako, olako biztakola lehua eta Bai, batu mendibide? bai, Ze ondo, bai. ze difentzia. Justo, sukaldeko bileioak Bai. dena inguruko, Jo, ze ondo. bai. Alar estresatzen gara, Adar estresatzen Bai, zea. bai. Bueno, estresatzen gea dana bat etortzen Batut, zaizkiulako ordu hoi bitarritan. da. Gu nahi bezala etorrizko danak banaka, Bai. banaka. beste gauza Gure guztiak txazpin bada izaten. semaforo bat ez dakiula guandik non daun. Ez. Eta jartzen da justo ordu Bai. bitarritan berdea eta dena Berdea baten. eta dana azaltzen baten. dit, Dena jartzen baten. da. Danien gertatzen da Bai. berdina. Guandiken bilatu nahien gabiltzen on daun. Vale. Aukeratu gutxu, eta hauek ontarrexe. Buruak kendu dizkozu Bai, ontarrexe. gure kendu diot. Vale. Ok, Ba, igual, hementxe? zuritxuko ditu. Azala kenduta? Bai, erdiraino. Vale. Gero pixko bat. Bai. jolasteko. Gero kasu hontan ez ditugu erabiliko azalak eta burua, baina zuk ere gordetzen dituzu. Bai, Gero gero arraizo paiteko, Hori da, edo saltza hori da, amerikana bat hori da. iteko. hor nabarmentzen da askotan, profesionala zela. Dana Bai, ez da aprobetxatzeko gutxi aldea. bota behar da zukalden. Alden Hori gutxi da, aprobetxatu. hori da. Vale. Ok. Eta honekin listo. Eta hauek ere bai, hauek ere aterako ditugu. Lekak eta... Ze koloria, nola mantentzen duen urotz eta botata. Bai. Koladore batetako izot? Bai, atea zu. Aldatzen zaia sukalde honetan, zuria baliz bezala. A ber. Holaxe. Eta guzti hauekin kanpoa. Prest kanpoa guteko? Bai. Bale, nahiko hauekin. Zu Bale, pentsatu bai. razillo bat bakarrekin berdeula, Vale. Bale, zuk hau hartu, eta guazen kanpoa. Bale, uste tresna guztia baditugula, Olioa eta... dana kanpoan. Vale. Hori da, segituan, hemen txen utzi, behian.
Plantxa dao tope. Bai. Tope, bai. Beroa. Bero, bai. Vale. Hori da, pare bat. Basteko, Bai. jargotu ontxo Ontxoak. txapelak. Txapenak hori Zok, da. tarratuko gehien aiken, denbora. Ze ondo. Pare bat jargotu nahiko. Bai. Pare bat. Joan, zer igual piperrakola. Piperrak bai. Zuk baldezu barrila. Ez? Etxien, ez? Ez. Guk ez dago, bakarrik, iruzoti 4 kilometrotara, Goraka, beraka, no, oza, Goraka. Bai, dau Iskibarretzen dagoen parke bat, bai. eta bertan daude parriak eta Merenderoa bezala horrela. merendero bat, bai. Erreka batekin oso politia. Baina pribatu ez da, oza, hor norbeak eraman behar ditu, generua beak Hori da, norbeak. bai, Bale. Eta hori Ulertzen dut, igandetan, eta ulertzen udan... Eta ikatzaren norbeak eraman behar dut, hori dara. bai, dena. Bale. Bueno, gero txotxak eta hartu ditezkean menditik, baina... Bai. Bai, eta igandetan eta jende asko jaten da. Oso ondo. Bai, eta hala, pues, gure etxean bazkaldu ondoren ala joan, itzaletara sisteike, edo baina, Bai. bueno, ala joan, bazkaldu, eta gero bueltakoan... Bai, Zure etxetik pasa. hoxe. Eta nola, Kafe gintonik hartzea. hartzeko, baita ere? Hoi da, Hori da. lasai. Gero zelaian gintonik eta gela eta ez da, eta hori... Ba, iganda- etortzen dibile, eh? Etortzen dira, bai, Beti eskian, ez da? Ez, aizu Ez, gure ondo? hori... Ongi etortzen da. Ondo. Kafe Hemendik bila, uste danetik jarri ditugula, ez da? Bai, ez? Eta igual albergine beste bat ola, eta listo. Eta guan hemen dazkau, lekak eta zena joa. Ez dakit, kabitzen dia, no ez? Igual pixkat iztutu, A ber, hori da. Gaine zure kasuan jute mani bat gio arratzaldian da horrela, dakazu terraza baita, ere? Bai. Ez da leku barrua bakarrikan, baizikan gero Udalako da leku zoragarri. Bai. Zaude terrazan da ikusten da inguru guztiek. inguru guztiak, mendi Bai. guztiak. Hori da. Udako leku beharra, terraza. Eta hori, eta gero gauetan dauke, hola, emite txilaut, Bai, baina gauze da hori, musikala eguraldi zaiakin horrela, ez da? bai, Txilaut, musikala bai, zaila. nahiko kandela, ni dauket kriston gaitze kandelakin. Bai, Bai. Gazto ikaragarri da gazto kandelakin. Bai. Gustatzen zaite, asko. Bai. Nire etxen kaldelak iskin guztietan. Eskin guztietan. Bai. Ondo. Hau, Nahi izan ez da honekin online diozu pixkat. Bai, eman zu kalde hortzetik. Bai. Eta gero hiru logela horietan, aukera nahi izan ez da, bertan gelditu eta listo. Hoxe. Bai, eta merenderoan bertane badaude senderismo iteko lau ruta, eta jende mendizalek eta oso ongi prestatu Hor daude lau ruta, baina jo baita ere plazaola hortik pasatzen da. Plazaola beti pasatzen Beti da. pasatzen da. Bide berdea. Bidez inguratuta zaudete orduan, Bai, ezta? bai. Zu bizikleta oso baita bigo duzu. Bai. Bai, Ira ibiltzen ibiltzen zea? baino badauke. Ez ibiltzen. Bueno, gutxinez badaka. Bai. Badakizu, mendie daukenak playa nahi du, ondartza. Eta ondartza nahi denak... Bai, nik adibidez gure herrien bizikleta gora eta bera aldapatzua da, eta ez dakat aukerikan bizikleta eukitzeko, kasu hortan, ez? Ja, Eta pena bada, bai? bai. Bai. Baina aukiko bazin igual etxinek ibiliko. Bai, uste nahi baet, Bai, bai. normalen pasatzen da, Eukiezkeo... Aterroko ditu ja. Bai. Abek zure etxe inguruko ontsuak izango dira, ezta? Bai, bakarrik neuzkela kongelatuta eta horregatik... Zure lagun bat bestek bildutakoak dira? Bai, Ondo. Izena nola du? Jose Miguel? Mertxe. Mertxe, neska bat. Bai, Mertxe bilduta, bai. Gorantzia, dialdu denika? Bai, Florentzik, Mertxe. Mentxen zure ontsuak Bai, egiten, estredentzia hartu egiten kamarera bada. Bira, Bai, ondo. kriston txispai hartu zuen gure etxen. Hori da. Badakizu, nola da, momentua ondo aprobetxatu eta gero bueltatu. Nahiko Gustu- nuke, a ber, gustukoa baina nik zea uste eta- ja hartu dola ja estredentzi luzea. Luzea. Bueno. Bueno, ja aterako ditu, Bai, atera. Nahi, aldenten puntu hori asko gustatzen Bai, zaita. gerturak. Bai. Hau da, baita ere hola, wok eta estilo hortan eginda baita ere, ezta? Bai. Eta zontan, Bai, ze ona. Zila gustatzen zizkit, barazkiak horrela. nahire bai. Bai, gara jaten etzian, hola, ez ginen txikitan hola ikasi jaten, Dena egozia, hori da. foru patata, Dana. Eta gaine egozita askotan, niretzako gaur egun getxo eta dana, ez? bai. Lekak eta horrela igual getxo. Eta guan igual aukera nahi Bai, gutxika vitaminak gutxiko. bai gehiago, ez? Bai. Hola,
Eta barrura, platera montatzea. Vale, listo. Hau gero manen dugu. Bai, eraman guztiak, listo, horiek mintxu utzi, eta listo. Bagoaz barrura. Guztia jartzeko hemen, saltza ekarri duzu hemen, bai, kuiaren saltza. Hoi da, kalabaza. Nola, naiz eta egin da ekarri, esplikatu nola egin duzu. Ba, bida, hau indu, kalabaza, Bai, nola? Kuria. kuia. Kuia. Azonarioa Bai. eta tipula. Eta salda. Bai, patatik eta ezkazu. Patatik eta duzu. Hori da. Bala, jarriko diu. Birindutx, eta tekstur hori eman, goturmizetik pasa, eta pasatu, hori da. txino batetik pasatu eta listo. Hori da. Hau jarriko diu base, Base eta bezala. gero montatuko du. Vale. Eta hortarako ekarri dut. Hemen. Bale. Hemen dugu, ez? Hori da. Laguntzeko Molde hemen. bat, Bai. politxe atartzeko. Vale, ba ikusten zunean hori berotuta donean, hemen txe. Leitza inguruko barazkiak izango dira, ez da? Bai. Txe, enbeste baso eta zelai eta... Arrebaren baratzarakoak. Ah, beira. Bai. Korantziak arre baire. Arrebaire, gaina Izena? osaba izan berri nahi. Ah, bai, Nola izena du? Ah, bai. Irati. Irati, neska. Bai. Lehen da bizikoa? Lehen da bizikoa. Ondo. Bai. Irati, ama guzti. Kriston ilusioa. Bai, hori da. Ondo. Eta arrebak nola izena du? Garbine. Garbine, korantziak bai iratiri, garbine, Dena, zorionak. Familia guztiri. Familia guztia, Bai. eta zorionak, borixen, iloba poli bat ekarri dezulako, ez da? Zorionak osabari. Osabari. Bueno, hori bukaeran eman daizkio. Hortxe, Hori da. eta bueno, bai. Azpikaldean igual ontxua. Bai, ontxoa. Horixen, ontxua. Txapelak. Kasu honetan txapela, plateraren beikaldea, ez da? Hoi da, base egiteko. Base egiteko txapela behien. Eta guain, pintzak. Eta bueno, guain jagoteko ditu barazkik. Saltetik hemen. Ondo. Barrura. Eta otaranxkak. Koloria, gustatzezko plater koloretsuak. Hoi da, Eta hemeneko kolore badaude, gorrilla, berdia, bai. more koloria, alberginiana, Bai, azkenen bizitasuna, bizitasuna. Zianari begiti sartzen omen da. Hori da, bai. Bai. Hortxe. Ja. Hortxe, Hemen eta txegintze. perejil pixko bat. Listo, Ze polita platera. bai? Gure xefaren azken ukituak ezan, dastatu eta ea nolakoa da. Goxua, ala oso goxua. Lekak eta zenarioa zatitu eta uretan galdarraztatu. Barazkiak zatitu eta guztiak plantxan egin. Otarranskei burua eta azala kendu eta plantxan ipini. Ontxo txapelak ere plantxan ipini. Kuia saltza berotu. Osagai guztiak bat egin eta aurkeztu. Fran, ez dakit nondik hasi, otarranskatikan, ontxuekin hasiko naiz. Ontxuak eta kuia saltza, leka batekin, ezke, klaro, hainbeste osagaiekin. Venga, hasiera hemendikan, bizatitan. Testura aldetikan ondo, Aldentea. bai, gustatzen zaita, sensazio hau, bai. Otarranskak hemen. Zikutu hau ematen dion, Bai, Orduan, plazer ja, garbi, Hori da, bai. Eta mendito ontor bat egin diazu, baina momentu honetan dazatzen, dana goiti bera erori da, baina hoxe nastu eta barrura. Bai. Plantxak ematen dien ikutuak kriskaz, zoragarria. Ona, Bai. benetan ona. Vale. Eta pixka kristonare bai, oso ona, itzela. Gauza guzti hori da, nabatea. Bai.